Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, baina ondita eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspe zagur, eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk kentzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua. Zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna. Zuk, Markos, evangelizatzaileari eman zenion evangelioa ezagutzera emateko doaia. Iguzu bere irakatsien bidez, guk beti modu leialean jarraitu ditzagula Jesusen aztarnak. Errege bizi baita, zurekin eta Espiritu Santuarekin, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pedro apostoluaren lehenengo epistolatik. Senide maiteok, izan zaitezte denok apalak zuen hartu emanetan. Jainkoak arroei aurre egiten dieta. Apalei berriz, beti ongi nahia azaltzen. Beheratu zaitezte beraz, eta jarri jainko ahaltsuaren azpian. Bere garaian goratu zaitzaten. Utzi jainkoari zuen kezka guztiak, bera zuetaz arduratzen data. Izan zaitezte neurritsu eta egon zuhur, zuen etsaia, deabrua, zuen inguruan dabil, goseak dagoen lehoia bezala. Nor irentsiko. Egiozue aurre, sinismenean sendo, jakinik mundu zabalean diren beste senideak, ere, zuek bezalako sufrimentuak jasango dituztela. Eta pixka batean sufritu ondoren, doai guztien jainkoak Kristoren bidez betiko bere aintzara deitu dituenak bizkortuko zaituzte. Sendo egin eta finko ezarriko. Berari dagokio indarra gizaldi eta gizaldietan. Amen. Anaia zintzotzat daukadan Silbanoren eskuz, idatzi dizuet eskutitz laburrau, zuei adorea eman eta jainkoaren benetako doaia zein den adierazteko asmoz. Iraun sendo doai horretan. Babilonia honetan bizi den eta zuek bezala jainkoak aukeratua den Eliz elkarteak agurtzen zaituzte. Baita nire seme Markosek ere. Agurtu elkar, senideen maitasun laztanaz, pakea Kristorenak zareten guztioi. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, ark nauetzan, atsedenezko urbizitara, ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larregu
Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus 11 agertu zitzaien eta esan zien, zoazte mundu guztira eta iragarri berri ona izaki guztiei. Sinistu eta bataiatzen dena salbatu egingo da. Sinisten ez duena berriz, kondenatu. Sinisten dutenek seinale hauek izango dituzte lagun. Nire izenean deabruak botako dituzte. Hizkuntza berrietan hitz egingo dute, sugeak eskuetan hartuko dituzte, eta edari hilgarriren bat edanda ere, ez die kalterik egingo. Gaixoei eskuak ezarriko dizkiete, eta sendatu egingo dira. Horrela hitz egin ondoren, Jesus jauna zerura jasoa izan zen, eta jainkoaren eskuinaldean eseri zen. Haiek berriz, alde guztietara joan ziren berri ona iragartzera, eta jaunak berak haiekin aritzen zen jauna bera, egiten zituen mirarien bidez, hitza baieztatuz. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Elizak San Markos ospatzen du. Eta zenbait tokitan modu berezian, baina Eliz osoak San Markos ospatzen du, 4 evangelistetako bat dugu hain zuzen ere Markos, Mateo, Markos, Lukas eta Joan. Hor ditugu 4 evangelistak. Hain zuzen ere, 4 horietatik 2, Mateo eta Joan, izan du ziren Jesusen 12 apostoluetakoak. Eta beste biak, Markos eta Lukas, Jesusen jarraitzaile bai, baino ez 12 apostoluetakoak. Hain zuzen ere, Markos, gaur lehenengo irakurgaian entzun dugu, Pedro apostoluak idatzitako lehenengo gutunetik, nola aipatzen duen Markos nere semea, hala dio San Pedrok. Eta ulertzen da bere semea zela, bere jarraitzaile kutxun bat bezala, modu hortan ulertzen da, San Pedroren jarraitzaile oso gertuko bat zela Markos. Eta hain zuzen ere berarekin egondu zen San Pedrokin Antiokian, berarekin behin baino gehiagotan agertzen da, baita ere Olia mendian, Jesus preso hartzera dihoaztelarik, eta Pedrok Malko morroiari, apaiz nagusiaren morroiari belarria moztutzen dionean, eta baita ere agertzen da nola baita ere Markos, toki batzutan Joan izena esaten zaio, baina baita ere Markos deitzen ziotela, Joan Markos, edo betire oida evangelista. Eta naizta Pedro apostoluak evangeliorik zuzenean berak idatzi ez, bat ditugu gutun batzuk, itun berrian, baino Pedroren evangeliorik ez dugu, baino esan genezake Markosena da Pedrorengandik gertuen dagoen evangelioa. Markosek gauza asko Pedrorengandik ikasi baitzituen eta gero evangeliotan idatzi. Horrek nola baitere Pedrorekin lotura handi hori ekartzen digu gogora. Gero Markos evangelista egon duzan Alejandrian, eta berak fundatu zuen Alejandriako Eliza, Egipton, lehenengo mendeetan ikaragarrizko garrantzia izan zuena. Erroma eta Alejandria ziren 2, esan genezake, egoitza printzipalenak. Erroma, Pedroren egoitza izan duzelako, eta Alejandria Markosena, eta Markos Pedroren ikasle bezala, Pedroren jarraitzaile bezala, baita ere horregatik Alejandriak izugarrizko garrantzia izan zuen. Beste egoitza garrantzia handia zeukena, izan duzan Antiokia. Gaur egun Turkian o Siria ondo-ondoan dagoena, eta hain zuzen ere Antiokian ere Pedro egon duzan Erromara joan horretik, eta horregatik egoitza horrek ikaragarrizko indarra dauke historikoki Eliz giroan. Alejandriak ere bai, eta gero ia sortu zen Konstantinopla, baino behanduago, garai hartan Bizantzio herri txiki bat zen, arrantzale batzukola bizizinak, baino gero Konstantino enperadoreak eman zion indarrarekin ere Eliz mailan ere ikaragarrizko indar hartu zuen Konstantinoplak.
eta jakina baita ere Palestinak. Baina edozein kasutan, Alejandria pentsatu dezakegu gaur egun ere, protokoloan, lehenengoa jakina beti aita santua da. Baina juntatzen direlarik mundu guztiko patriarkak eta mundu guztiko apezpikuak eta kardenalak, bigarrena, protokoloan gaur egun, bigarrena da Alejandriako patriarka. Beste errito orientalekoa, baina badaude katolikoak. Eta protokoloan Elizeko bigarrena izaten da Alejandriako patriarka. Gero baita ere, San Markosek badu halako lotura berezia Veneziarekin. Tradizioak dioenez, veneziar merkatari batzuk Alejandrian zeudela lapurtu zuten San Markosen relikia eta Veneziara eraman zuten, eta oain Venezian hango plazan ondu zeatenak, eta seguru asko ikusi zuen zugarrizko katedrala dago, San Markosen katedrala. Eta San Markosen irudia, San Markos irudikatzen duena izaten da lehoia. Askotan guk ze aurpegia zeukaten eta ze ezaugarriak zituzten ez dazkigu, eta horregatik agertzeko lau evangelistak bakoitzak edukitzen du ezaugarri konkretu bat. Eta Markosena hain zuzen lehoia da. Gaurkoan eskatuko diogu San Markosi bere laguntza, alde batetik izan gaitezela Jesusen jarraitzaile bera izan zen bezala. Bestetik maita ditzagula Jesusen hitzak, evangelioan berak guri bertan idatzita utzi dizkigunak. Maita ditzagula, ezagutu ditzagula, meditatu ditzagula beti Jesusen hitzak. Eta gauden egoera honetan lagundu dezaigula. Bere gorpua edo bere relikiak dauden Venezian nahiko lana izan dute, eta munduko hainbeste tokitan, gaur egun zabaldu da pandemia mundu osoan. Eskatuko diogu baita ere San Markosi bere laguntza, bere bitartekaritza. Eta gure eskariak egingo ditugu. San Markosen egun honetan eskatuko dugu kristau guztiok estimatu dezagula jangoikoaren hitza, Biblia, itun berria, evangelioak ezagutu, maitatu eta meditatu ditzagula. Eskatuko diogu baita ere San Markosen bitartez jangoikoari pandemia hau gainditu dadila. Etor dadila berriz ere lasaitasuna, osasuna, eta ekartetzaigula baita ere gauza printzipalenak estimatzea eta elkar maitatzea. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan oso bereziki gogoan hartuko ditugu Josetxo eta Miguel, leitzeko peritzekoak, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Jauna, haintza sakrifizioa zuri eskaintzen dizugu. Markos, zure evangelistaren omenean, eta humilki eskatzen dizugu, Eliza beti izan dadila leial evangelioa zabaltzearen misioa kunplituz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle,
Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizude hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau deku hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gehituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doaksuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esna da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen.
begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa dan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, erruki zakizkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, erruki zakizkigu, jainkoaren bildotsa, munduko pekatua kentzen duzuna, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxoana munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baina santzazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialduna, sakramentu honek santu egin gaitzala, eta egin dezaigula sendo sinisteko grazia. Markosek guri ezagutzera emandako ebangelioaren bitartez. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak, eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Regina Celi letare, alleluia, quia quen meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia.